politikan gogo, gogo. Gogo zurien. Gogo, joda, guraite. Orduen erotu, botu erosik izuan. Bai, bai. Ni, zare den poretan, botu erosik. Jode, da guraitek pagabik utxian. Botu egeuri botateko. Orduen, bueno, lutsago. Batxo bitxe begeuk eginioan da. Orduen zuen gurasoek esan ginen kez, ba, bueno, ba, nazionalista zirela, bueno, neka, eta ni baizakia baina, bueno. Hemen eurrien, barrota eta badakia. Bai, bai, medikoek izan zina, gero. Horre, karlista gogorak. Da gero, barrota eta ratzoko isurtzako bat eskondu zuan, hemen, da gura maen lagune zuan. Da baten hori gura maen bidezialen, hemen txe bizigitxoa zen, duen. Honek etorri zinien, baba, edo botasinoak eta zerak idurrikuek, marik izatea, eusia, lagunen zoazen, alkarre eusor eta baina zerak botalik epen hori botu, obaik ez daute, abaik erantzutxan, obarik ez daute, eskara izan honak epenera zien, baina obarik ez daute. Politika kontutan esan duzu zure, zien ez ere ez, ez ere ez. Barruten hasi, guruzabak. Eh? Guruzabak, txeko guruzabak, barruten hasi. Ah, karlista ziren zuen oaz. Honi zoazen barruten errealtadoriek. Bai, bai. Da hor duen, etxeunek errentan baizikoa zen baten batzu, ba, guruzabak karlistia bat zuen, ba, botu behari. Periodik horik lehitzen zan zuen etzien, sartzen zan zuen etzien? Hore, saldu iten genioan, ekin, domeketan edoztertzen joan ekinek, eta gero, hor duen bebaizeguan, korreue eta gazetie. Korreue nazionalista zan? Bai, ba, eta gazetie, karlistena, esken joan hartzen, guk esaltzen ginoan, den die, bezaua den, ultramarino zen, anisten jarri zen, hispanitzen. Eta esaltzen ginoan, ekin, esatuat, domeketan edoztertzen joan, eta sakristeuek, patxikok, Patxiko gartzauan fardo bat, eta arek da partitan joa zen. Elizpien partida, mota zen. Aixezua zen, da gero, ustien bestela, gero Belgikatik etorritxe gero, zehoz. Baina oin gerra horretien, eta beste. Urien gazeti hartzen. Gazeti hartzen.